Bilaldu zigun Anakleto, zeba kaskua galdu zola. Erira jetxe gilan eta kaskua bilagu belgenu. Kaixo launok, Anakleto naiz, arkitektua. Badakizue gure lanen artean daola, herrian ikusten dituzuen eraikin, plaza, Proiektuan gaia daukagunean, saiatzen gea irakasleak aurrak motibatzeko zehose iten. Pertsonai baten mezu bat jaso dugu, eta izaten da beti zehose aurrak eskolara edo gelara iritsitakoan inpaktatuko dun zehose. Adrelius Arderiñu izeneko proiektua da, eta Anakleto arkitektua da, sortu duen pertsonaia, beha izangoa ardatza. Proiektuak aukera ematen digu gaiaren inguruan lanketak adinka egitea. Talde kooperatibotan ite du lana, orduan talde bakoitzak aukeratzeu herriko gune bat, edo eraikuntza esanguratsu bat, adibidez liburutegia izan daiteke. Familiak involukratzen ditugu, eta orduan adibidez liburutegia aukeratu zuen aurrak, behaien familiakin liburutegira bisita bat iteue, ikusteuen nola funtzionatzen herriko gune horrek, eta gero, igual edo argazki batzuk bidez, edo bideo bat bialtzeue, eta horrek gero albidetzeuna da aurroiek eta familia horiek gelan partaide izatea. Azken finean aurra izaten da eskola eta familiaren artean zubilana egiten duna. Goratzen naiz astelehen baten etorri ginen bere bila eta esan zigun, ama, goazen plaza gorria ezagutu berdet. Eta gero interesa piztu zitzaion. Etorri izan etxera da posik, porque toka kolako hori parkiek ikertzie, da, bueno, nazazten aitatxo egunin bergara parketa ikustera, da Anakleton kasko bat topau digu. Aiba, kasko, venga, jongo gara. Oso aberasgarria, beha guztua ikusten da. Badaki, eskolan lantzen aidan zerbait, aidala etxeko irakusten da gustora sentitzea. Aurroiek gero iteuena da, beste lagundanan aurrian, behaien adierazteko gaitasun hori landu, bestian aurrian hitzeitea, lotza galtzia. Proiektu honekin hasten geana da, gai honen inguruko hiztegia lantzen, poliki taldean lan egiten ikasten hastea. Idazketa aurre hori lantzia, material manipulatiboakin, memori jolasak eta egiten. Azkenean, proiektu hortan zentratuta, gero gelan beste lanketa guztia egite dut. Proiektua bukatzeanean, ite duna da, festa muguko bat, familiak eta etortzea, batzutan familiak dira, bestetan beste ikasle batzuk, eta produktu hori erakutsi zaie. Orduan umientzako oso aberasgarria da, behaiekin duena, behaien familiai ere helaraztea. Eta hor polita izaten da aurrak ze gustora erakusten duten egindako lana. Barku gelan adierazten due, behaien txokua, zer landu duen, etxeak ditue, haunik indet, behaien lanak eukitza dituzte kokatuta, eta egun hori izaten da gurasoei erakusteko grina eukitzen due. Bira zema lan indeu, etxetik ekarre genuen hau, eta hemen dago, erantzuna. Bizi due barru-barrutik.